Eta ez ahaztu sekula. Jauntxit gorena, zuekin dau. Eta zuek, beak intzarete. Kaixo, motel. Bai. Ean, lasai. Ba, nahiko inat. Jaunan mastik, hobenan indako ardua dekau. Izan, Bai. Jakin aleike, ze ospatzen nahi zaten hemen. Baina ez aldaki. Non bizia ezi motel. Esango jat, bakik jauntxi gorenan alaba baituta ziola. Bai, zoza bazekin bai. Bai, han behondon eseita do motilarek, bizik ekarridik. Eta oain, hanan antzeok bere ondon. Eta oain, ez zeuke, baimena, behak inezkuntzeko. Tabakit, zueke, ia, ni bezala maite dezuela. Aindu nizuen, hitz eman nizuen, alaba bizik ekartzen zona, behak inezkonduko zala. Hoi aindu nizuen ez da? Ba, neitze betez, jakinazte iztuet, ne alabakin, be ondon daun, oleako, on Pedro, mutil, eta gizon ausartakin, ezkonduko ala. Eakutsi. Erea. Ondo zeok. Baina nola jakintzen jat, egi esaten nahi izela? Begira baite, beheskun, eraztune. Baina 16 urte bete zinuzten opari eman izuna da. Gezurtie, talapurrez baina. Ez aite ez antzea kontuatzen. Nik emanion, eskerak emateko emanion etxerenko bazulon askau nindunen, behadan salbatzailea. Eun. Ondoa, Katxalin, ondoa. Oain kontua honez. Zire sartu nahi izan diru, beste lotxagabe honek, pello eamantzazue jauregia, sartu galabozon, eta usteldu deila bertan. Ja. Eta zu, Katxalin, maite aldezu goleak honantxon. Bai, aite, ne bihotzak ezaken indar guztikin. Zoriona izan dezazuela bat bizitza luzen. Hau duen hausinabek, ikusikoek, izangoak gu berri! Mingaine! Oh, musika! Dantza! Hora, entienda, Katxalin! Pasa. Bai, hau da. Gau. Sakardoa bai, zela udeba. Elikastoa, nahi. Ja, dat